Uste dut, pues begirada bien lera bota ezkero urte batzuk, uste dut, bueno, sendoagoa dela, ez, orain, dela urte batzuk baino, bueno, denek elkarrekin ematen dugun irudia. Igual azkeneko urtetako ezaugarri bat izan dela sobera bortzirikoa eta batez ere sobera lesakakoa dela eta urten aurrikusten ari dela pixko bat hori aldatuko dela, ez? Eta alde hortatikan, pues, Nafarroaren edadura pues, pixko bat egokiko esladatuko dula urtengo finalak. Igual. Nik erikak aipatzen duen arikik, bai batetik hori ez, bertsolarien maila bai, vale, parekatuagoa dago eta osotasun hori gehiago ikusten da. Publikoarentzat hori adidez ez dut uste deni, tengo txapelketak ez du kolorerik, joan orteko txapelduna ez dago lago. Nik bintzat ez dut horrela bizi ez, eta uste dut, bueno, azkeneko tetan jendeak ikusi duela, ba, txapelduna txapeldun dela ere badagola maila bat, eta badagola aukera saio politak eta aditzeko, eta horrek ez diolako kezkarik eragiten publikoari, eta akaso zenbait bertsolarentzat izan du dela urtengoa eta hori segurazki Erikak berak azalduko dugu, bueno, ba pixko bat batzuentzat segurazki txapelangatik lehiatzeko aukera handiagoa. Txapelketaren bukaeran ultimiki txapeldun izango direla, ez? Zei askoak ez du plazan galdu txapela eta urten berri bat izanen dela, ez? Eta hori Nafarroako bertsolaritzantzat positiboa da, orain arte nahiko izen mugatukin identifikatzen zelako Nafarroako bertsolaritza eta hori zabalduko du. Alde batetik hori ez parte hartzik irek zabaldu dio protagonismoa parte hartzaile berriei eta batez ere Jonek aipatu duen bezala garai baten aritutakoei eta berriz bultatu direnei. Bai, bueno, pues ni parte hartzaile bezala nik egiarran ez dut sumatu hori. Holtzan ez dut. Gaude gaudenak eta nik uste dut berso kantari ari ganak ez diogula horri erreparatu momentuz, finalin bai argi dago Silveira ez dago, azken lau urtetan bera izan da txapelduna eta presioa bertzeontzako da. Pues nola berrian izan zen elkarrezketa bat eta guk azpimarratu genuen Nafarroako finalaren besta ezaugarri nagusia bestaren azela, ez? Eta hor nik uste dute interpretazio batzuk okerrak izan zirela eta bo, nik argitu nahi dut guk hola bizi dugula besta bezala eta igual bertze formalismo batzuk ez, igual, gustakoago izan edo ez, etzela gure helburua inolaz ere bertzina kritikatzea. Nik uste dut hemen horrela bizi dela, Nafarroak euskalgintzan egiten duen bestarik potentenatako bat dela euskaraz eta lehia dudari gabe, joanten den guztiak irauzi nahi dula. Nik uste dut oro har ta publikoan dagoen sensazio hori, ba, ez, ba, egun polit bat pasatzera joatearena dela eta hola izatea nahiko nuke etorkizun ere. Nik ere uste dut, bertze txapelketekin alderatuta igual baduela, ez? Besta kutsu horretetik igo, eta, bueno, utero izateak izanen du bere eragina bineo bada, niretzat ere bertze elementu bat, eta igual, oraindik gure txikigua delako, ez mundu txikiagoa, elkarri zautzen dugu gehiago, bai parte hartzaileek, epaileek, gai jartzaileek, ez dakit, harremanak, batzuk aspaldi xamarretik, ba, bertso eskoletan elkarrekin ibili garelako, eta, bueno, ba, bederen ba lenda kasi bertseskoloko lendabiziko belaunaldi haietatik ta ibili garenak eta bueno joan gara izatzen Erika eta Estitxuren kasua diez ere eureko gainik guztiz lotuak daude belaunaldi berri hoiekin ikasleak dituzte bueno hor niretzat badago akaso bertze herrialdetan normala den bezala bai kopuruagatik eta euskaldun kopuruak bera ere ez eta publikoarekin ere ematen dela lotura hori neurri batean ez